Bilbo adibidez, ondo asko bizi daiteken hiria da. Eta beste inon aurkitu ezin daitezkeen ezaugarriak ditu. Karola, Karolina, Zazpikaleak, Bilboko baldosa, Atletik, Pupi, eta gainera munduan euskaldun gehien dituen hiria da. Baina orduan zergatik dauka horren irudi ardalduna. Hori galdetzen dugu guk ere, Kike. Eta batez ere hainbat kontutan euskara arloan aitzindari izan denean. Ba, ziurrenik zerikusia dauka 19. mendean ekonomia aldaketa handi bat dago, industria gizartea sortzen da eta bazterreratze prozesu bat abiatzen da eta hor ba bazterreratzea esezik, ba ridikulizazioa ere badator. Unamunok berak esaten du, el desmaño y la torpeza del aldeano llegaban a proverbio euskaraz mintzo delako, baina gaztelaniaz ez delako moldatzen, eta inauterietan ere, ba, lo más socorrido era disfrazarse de aldeano, de txorierriko, tal, haiei burla egiten, ez da, eta hor minorizazio prozesua nabarmena da, eta gero hori, ba, are nabarmenago izango da, hezkuntza dekretuen eraginez, eta zer esanik ez, ba, Frankoren diktaduraren ostean. Bertan Bilbo, liburua, idatzi duzue, eta bertan agertzen duzu ezin izan den euskararen bilakaera, Bilbon 20. mendean. Nolako izan da bilakaera hori? Lehenengo dato kontrastatuak, hau da, errolda batetik ateratakoak 1900 da 20koak dira. Eta horri agertzen da, bueno, kopuru majoa, 120 inguru Bilbon euskalduna. Urrengo hamarkadan, Errepublikan zehar be, kopuru hori mantenduko zen, ez daukago dato zehatzik, baina horrela pentsatu da. Eta beherakada etorri zen, ba, Frankoren garaian, Gerra Zibila, 40 urteko diktadura, da 1975ean, justu diktadore hil zenean, 106 inguru izango zen euskalduna. 106 bakarri. Hori da. Baina, arrezkero, biztan da, gorantz etorri da datu hori, eta gaurko kopurutan, gaur egungo kopurutan gaude, ja, milaka eta milaka lagun. Eta jaso dituzuen datuen artean, ze datu gertatu zaizue bitxiena edo deigarriena? Harritu ninduena izan zen, zenbat aldiz izan den, zenbat bider izan den aitzindari Bilbo. Adibidez, ba, lehenengo Euskara Katedra hemengoa izan zen, hemengo institutukoa. Gerra aurrean, Berdez liburu dendan, saltzen ziren, Lauaxeta, Lizardi eta beste hainbaten liburuak atera ziren, da baita atzerriko literatura, puntako literatura euskaraz ere eskaini zen. Hainbat arlotan aitzindari izan da Bilbo, baina nik uste ez duela jakin hori behar bezala saltzen. Eta euskara berdin banatzen alda barrutoi ezberdinetan? Ez hor bada tarte txiki bat, Itxasadarraren alde batera eta bestera. Eskumaldean, Ibaizabalen eskumaldean, Begoña, Zazpikaleak, Deustun, errezagoa da euskara zentzutea eta euskararen inguruko guneak topatzea. 2011ko zentsuaren arabera, Ibaiondo, Abando eta Deustu barrutiak dira euskaldunenak. Eta euskaldunen erdiek baino gehiagok, 34 urte baino gutxiago dauzkate. Euskarak beraz, badu etorkizuna Bilbon. Zuek euskararen ibilbideak ere antolatu izan dituzue Bilbon, zer erakusten duzue? Ba, adibidez, Bidebarrieta kalean abiatzen gara Euskaltzale Baskunaren egoitzatik. Gero hortik pasatzen gara Euskaltzaindiara, Euskaltzaindia be martxan zebilen Bilbon, garai hartan. Horren ostean, ba, areatzara goaz, pertsona zehatz batzuen lana aipatzen dugu, ba, adibidez, Xabier Peña edo Xabier Gereño. Gero ja badago bigarren zati bat, Ibai Adarraren beste aldean. Albia lorategietara joaten gara, horre badago Aresti Beraren olerki ospetsu bat. Aizue, eta nik nondik hasi dezaket ibilbide hori? Ba, adibidez Unamuno plazati bertatik. Hortxe bertan dago eta... Hombre, Don Miguel. Don Miguel. Ba, eta zergatik hemendik? Ba, hementxe kokatu zelako Bilboko institutoa eta bertan atera zen lehen Euskara Katedra. Da plaza horretara lehiatu ziren Azkue, Sabino Arana eta Unamuno bera abe. Eta nork lortu zuen? Azkuek. Beste biak gogoekin geratu ziren.